trikimailu bat ikasiko dugu, pantaila aurkezten dugunean, txata ikusi ahal izateko. Horretarako erabiliko dugu Tab Resize. Kasu honetan, nire pestaina, bideobileraren pestaina eta aurkeztu nahi dudan orrialdea leiho berdinean daude, bale? Pestaina desberdinetan. Orduan, gogoratu, Tab Resize aurretik instalatu behar duzuela zuen Chrome nabigatzailea. Hori eginda dagoenean, nik ikusi duzue, badaukat Press bideobilera Google Meeten, eta beste pestainan aurkeztuko dudan pantaila. Ematen diot aurkezteari. Aurkeztu, eta kasu honetan aukeratuko dut pestainaren aukera, fitxa bat. Hartzen dut pestaina hori, audioa ez daukanez, desaktibatuko dut, konpartir. Momentu honetan, nire bideobileran banago aurkezten pantaila hau. Bai? Zelan ikusi dut txata bitartean. Lehen esan dugun moduan, badaukago aukera hau. Tab Resize tresna. Klik egiten dugu, eta aukera desberdinak agertzen dira. Guri interesatzen zaiguna, ea kargatzen den, bigarrena da. Bale? Eskumaldean Google Meet jarriko dugu eta ezkerraldean partekatzen ari garen pantaila. Nahi badugu aldrebez, jarri aldugu ezkerrean edo eskuinean. Nik aukera hau nahi dut. Horrela eman da, badaukat Press, aukeratzen dut, eta bapatean, kenduko dut Tab Resize, baditut bi pestainak bata bestearen ondoan. Nahi badut, hartu aldut hemendik, hau luzatu apur bat, eta badaukat ja, partekatzeko pantaila ikusgai eta txata ere bai. Nahi badut hemen idatzi dezaket. Eta pantailan interaktuatu nahi badut, hemen egingo dut.